Neke gitxiagoko goera bat bilatu nahian, hain laster ipinten genduen gorputzaren astuntasuna esku baten gainean, hain laster bestearenean, orain igoten genduan kila gainera, orain karelera jatzi, gainean ezin egonda. Gau luzia zala esan eban matxinek, bai ondo luzea, ta zer ete da betikotasuna, saminetan egon ezkero. Neure zemetxua, neure ikomertxu, otzik arandiak hartu eban, dan egar musinga, inkesak eta sotinez, aita, bai, aita hasiatan deieska eta deieska. Haxe zan erruki garritasuna. Aitak ezin ezer egin bere semekutunaren alde, bihotzeko negar goria baino besterik. Aitak ezin goiza eta laguntasuna erakarri, bere bizitzia emondabe, etziken duan, eskinean luzarorako. Joen duzan beste baga batek burutik behera, kendu uzkun txalopea eskuartetik eta alde banatu ginean irurok barriro. Urpetik azalera urten ebanean hasi nintzan igarian semearen bila. Ez neukan neuk orduan zindar askorik ta arrokerian diripez. Idoron eban semea eta txaloparaino eroan bebai, dasan eutzan txalopeari gogotik eutzi eiola, baina alperrik. Ezin, aita, zinioan, ezin. Artu neban orduan neure bularraren ondora, potinaren da neure gorputzaren bitartean ipinin eban, da bere soinari da botinari aleginakaz helduten gelditu nintzan. Izigigen dosan danok, bildur garrizko isiltasunean. Ikomertxu ditu nutzan handik apur batera. Ikomertxu, ondo zagoz? Etzeustan ezer erantzun. Zelan ba, hilda egoan da.